Equipo, ¿qué tal vamos? Creo que es el primer vídeo, creo que es el primer vídeo que grabo arrodillado. Pero es que no sé dónde dejar no sé dónde dejar la cámara. Porque hay un montón de mesas aquí, pero están todas con, no sé cómo se le llama, todo como humedad, todo mojado y no vamos a mojarnos el culote. Nada, pues os pongo un poco en situación. Me he pedido aquí un café con leche domingo por la mañana y el otro día me llamaron para ir a Euskadi Ratia, que está Miramón justo aquí atrás, y vamos a ver. Tengo intención un poco de grabaros lo que me preguntan, lo que comento, que por lo que me dieron a entender es un poco para hablar del tema de la piedra, me imagino que será un poco el recorrido, por qué lo dejo y todo eso. La última vez estuve en Bilbo, que me grabaron para la tele, y ahora pues vamos a ir aquí a Euskadi Ratia Miramón, que es un poquitín más pequeño. El de Bilbao me quedé flipando. O sea, la ETB de Bilbao es enorme, enorme, enorme. Pregunté a ver cuántos trabajadores trabajaban y me dijeron más de 1200. O sea, una barbaridad, un pedazo pabellón. Este es un poquitín más pequeño. Así que nada, vamos a tomarnos café con leche calentito. Seguimos con la definición. Súper motivado. Hostia, estoy hablando y es como que sale un poco de humillo, ¿eh? Pero bueno. Y eso, hoy he dado el peso, creo que mañana hago 3 semanas definiendo y ya 105,4. Y hace 3 semanas estaba en 112. Tú, si hacemos las cosas bien, es una barbaridad el cambio que podemos hacer. Todos. Es cuestión de... es una mentalidad al final. Y yo entiendo muchas veces que hay dudas y demás, pero es mucho más fácil de lo que parece. Así que nada, me voy a tomar el cafecillo tranquilamente y vamos a ver qué comentamos. Iraultza izan da. Herri kiroletan arnaz berria, itxura berria, bere tatuajeak ikustera etzegoen ohitua jendea, herri kirolen munduan. Gauzak egiteko beste modu bat, belaunaldi berri bat, baina ibilbide guztiek beren amaiera izaten dute. Eta batzuetan uste baino lehenago. Eta halakoetan etapa bat itxi, ate bat itxi eta beste bat zabaltzen ere jakin behar izaten da. Eta horixe bera egin du Paulo Azpiazu, fitness entrenatzaile eta harri jasotzaileak orain pare bat aste. Paulo Azpiazu, fitness entrenatzailea eta orain harri jasotzaile ohia, egunon. Egunon, bai. Ezinbestean egin beharreko galdera. 4 urtez denera matzen harria altxatzen, bide honetik zindoa zen, eta goranzko joera betean, txapelak irabazita, baina utzi egin duzu. Eta zergatik utzi duzu harria? Hortzen nion ez dela lesioagatik, beste helburu batzuk dituzulako baizik, zergatik erabaki duzu esatea onaino? Jo, ez da erabaki erreza izan, baina ze esango nuke. Nik uste dut paso gatela, azkenengo 4 urte honeko oso azkar, ni harrixakin hasi nintzanean, fitness mundutik erretorri nintzen pixkat, eta inkluso nik ez dut, ontxe behiratze dut pixkat atzera, eta kostat gata sinistia 4 urte honetan segitoten. Baina uste dut izan dela, sobre todo, hori, lesinuak, frenaudosta da esente, pixkat motivazio eta indar horri esateko en plan de berrio bueltoko naiz, porque lesinuak bizkarrian, min hartu dut, eta harrixabe bai da kirol bat da super politxa, eta oso ondo zabizenean da pasada bat, no? Sentitzeza imparable. Baina behin lezino badakasunean, bada berrio atzera bueltatzia eta berrido hastia pixat zerotik izango zamuan, gero bai konturatu naizela, naiz pertsona bat, beti, uste dut ezautze ostazula pixkat, helburua jartzeko, eta behin lortze tenean pixkat nahotena, esate dut, ziklo bat iztian nahot, eta beste etapa bat zabaltzen nahot. Eta orduan, niretako harrixa izan da kristona 4 urte honetan, eta nik uste dut, barrutik pixka pentsauta, lortu dutela nik lortzean nahi neban hori, txapel batzuk lortut, nik indako txapeletan marka alik eta honenak jarri, beretako kriston retu bazen urrai txapelketa bat irabaztia, eta hori be lortu dut, beran parian pixkat jartzia, eta orduan izan da erabaki bat, hola hartu dutela, lesinuak ikusi dutela pixkat 4 urte honetan ikuin dutela, eta hortxe gelditzu da. Zezuetzara izan harri jasotzaile prototipikoa, ez? Nolabait esateko, etzara izan tipikoa. Fitness mundutik etorri zinen duela 4 urte, harri jasotzaileen mundu horretara. Etzara izan txikitatik harri jasotzaile eskola batean, edo herri kirol eskola batean ibilitakoa, baizik eta, fitnessetik etorri zinen. Eta, izan zinen pixka bat, harri jasotzaile munduan iraultzailea edo arnaz berria, ez? Nolabait esateko, belaunaldi berria, zezuk 30 urte ez dituzu. Ez, 29. 29 urte dituzu. Eta orduan, izan zen, ez? Nolabait esateko arnaz berri bat, herri kirolen munduan,
jendea penaz izango da, ez? Seguru jende asko esan dizula, ez zaitez joan. Bai, nik bepenia dakate, nago bizitzen nik uste luto txiki bat. Eta bai, jendeak esan dozta. Ba, ikusi, nire proiektua izan zen arixakin hasi nintzanean, ba hori, txapelketa batzukin, pixkate mejorau, eta bai ikusi nebala harri munduan, ba, bai, ikustot dala, deporte bat oso txulua, baina gauza batzuk ba igual ez dakela hainbeste aurrerapenek sartu, ez, ba, dibes alimentazioa, ez da alterofilian o crossfitean moduan aurreratu, inkluso bai, ez, igual pixkat jaskerak, eta on ikusitza, ba, nik ustot, ba, nik konturatzek egin dut, osea, nire helburua esan hori itxia. Gehixen bat izan da, nik ustot, ba, azekenianik sarietan dana grabatzuten ez, eta usto dakatela personalidad nahiko markauta, ba, izan da pixkate bukle bat moduan, no? Jode, ba, nire helburuak txapelketia perparau txapelgetara jun, gehi nina izen modukua erakutzi, eta ba ikusi hotela, oinatzera behiratzen, ba ikustu hotela, ba, ez dakit, ba, jende gehiago daola, eskola batzuk zabaldu diala, arrixak indar hartu hauela. Zot esaten nahi nik indotela, osea, izan da dana, porque nik be harri jasotzeko eta hainbeste nik mejoratzeko, esan beharra dakat, nik kriston respaldu okidotela atzian eta nahola super agradeciduta, osea, niri zetakuak atiak zabaldu zozten dana erakutzi dozte. Porque adibes, ba, fitnessa nik itxon duten mundua, da zehoza igual independenti haua, norberan buruakin, baina arrixa esan behar da, askotan ikusten dugu harri jarrotzaile bat arrixa jarrotzen, baina horren atzian, dago arrixa jartzen da bena, horrek badakala kriston lana, eta relojerua o entrenadoria. Orduan, ba, bueno, izan da nik ustot dana, ez, jungazela pixkat, izeta eskolak, gehinik bideoak grabatziakin, ba, sortu doula nik ustot oin, ba, beste energixa bat, beste aura bat. Zezu ezagutu zintugun, sareetan ezagutu zintugun, Instagramen, TikToken, zure bideoak eginez, mokofino, edo morrofino da naia. Morrofino anaiarekin ere bai, eta behin ekarri zintugun hona, gogoan dut gainera, uste dut, ez dakit, hasitazten den jada harri jasotzen, edo hortxe aste hartzinen, justu orduntxe, eta ekarri zintugun, eta hemen izan zintugun gure aparkalekuko kotxe batzuk altxatzen, eta horrelako gauzak egiten, eta bai, eta egia da, zuk baduzula presentzia sare sozialetan, eta behar bada lortuko zenuela, behar bada, herri kirolen mundua publiko desberdinetara iristea, ez? Zure jarraitzaileen gana iristea, ez? Ba, izan leike, ba, ikusi. Nire helburu principala oindala 6 urte, pandemixian izan zen, nik lan indot, ba hori, kamarero moduan, portero moduan, baina nire barruan fitnessa beti onda. Porque ni hasi entrenatzen 14 urtekin, nakalako sekulako komplejuak, eta osea, nire identidadia sortu dut fitnessakin, ez? Eta jauzan hor justo kuarentenan, nik entrenadore tituluan akala, ikasitxan akala, baina neuan ba, beste lan batzuk egiten da zen, joder, zaitxik ez dut aprobetsatzen. Neri bezariak betik youtuberako nire kanal bazabaltziak asko motibo dozta. Eta dana izan zen pandemizan, porque gelditzu nintzen lan barik, eta zanean hartukot kamera bat, eta hasiko naiz nire helburua lortzen dela marka pertsonal bat sortzia, eta beste batzui laguntzia transformazioak egiten, porque niretako, osea, nire lana, niri benetan gustatzen lana, ez da hainbeste harri jarrotzailea izatea, beti izan da entrenadoria izatea. Orduan, niretako harri jasotzia izan zen, esan eban, ostra, ba hemen bedakat beste zehoz esartu aldautela nire marka pertsonalian, publikoan abegeixa gerturatu, Euskal Herritzai be lagundu pixkat, baina ez dakitu lertez da zuen, nire helburua ez dela izan betitxik, harri jasotzailea izatea, sino marka pertsonal badakat entrenadoria naiz, eta harri jasotziak be asko eman dozta, porque telebistan urte naiz, eta lagundu ozta bai niri asko, porque nik entrenadore hon batek nire ustez betik eman biadau ejemplo gona. Eta lagundu ozta harri jasotziak nire klientiei eta nire publikoei ematia ejemplo bat, pertsona bate eslako disiplineakan, eta horrek lagundu du azkenean danera, ez, pixkat, igual harri jasotzia mejoratzera, gehi nire lanian eta nire marka pertsonalian. Harri mundua asko zera exigentagoa irutu zaizu? Nolabait fitness mundua baino? Harri jasotzia da oso deporte politxa, oso politxa, baina da oso gogorra da, osea, da moduan. Nik usto da pixkat norberan izatia. Ni naiz pertsona bat oso independentia, eta beti guztau izan gata, eske ni jaio nahi bakarrik, no, asko guztat gata bakarrik egotia. Orduan, nik usto dela segun personalidad, porque fitnessa, jende asko fitnessa itxekako igual oso gotza moduan, bakarrik jumian izkaiarak itxera, o bakarrik jumian izginaziora. Orduan da segun, harri jasotziak errezagoa dakana da tribu da kasula ekipo, kasu entrenadore bat, kasu harri jasotzaile bat. Orduan beti sare protegiduta, eta igual desmotibuta sare zenean batek motiba gutxen dutzu entrenadoriak. Familia batian sartzeza, bestia da independentiagoa, baina sufrimendu aldetik 100% harri jasotzia da oso sufridua. Kanpotik ez dago ematen, baina da lan bat oso esplosibua,
eta da, nik uste dut da honik kirolik esplosibuena, porque adibidez, maratoia itxen daben pertsona batek, ba igual egoten da korrika ordu erdi ordu bete, baina guk 2 minutuan, osatu, zera 2 minutu. 2 minutu ez da, zera, batek atzu erlojua 2 minutu da ja pasau da, baina 2 minutuan jauzi alzal lurrera. Osea, da gorputzaru batia estermo batera, nik bilau dut hor sufrimendu punto batzuk enitxuala esautu behitzen. Eta horrek ere eragin du behar bada harri jasotzaile izateari agur esatea? Ba, ikusi, ba, izan leike. Azkenian, harri jasotzaile bat izatea ez da erreza. Urte bete harri jasotzaile izatea, izan leike. 2 urte, bueno, 3 urte, 10 urteko harri jasotzaile bat, nik da txapelak entzeko mogukua. Porque da, pasada bat, zenbat urte ondan, asko sufritzen, esfortzu asko jartzen. Orduan, nik pixkat balorazio hori, lezinua, gehi 4 urte sufrimendu handi bat eruaten, basan dut, niretako etapa huia bukatu ditzen da. Aizu, bideoa duela pale bat azte argitaratu zenuen, noiz hartu zenuen erabakia? Noiz esan zenuen onaino? Ez da erabaki erreza izan eta ez da be izan egun batetik bestera. Nik ustot hau da, igual relazio toksiko baten barruan zer zen moduan, kostau itxen dela pixkat urtetzia, ba izan da hola, izan da pixkat, ba, joder, Paulo, ba ikusten eman, ba, lesinuakin, gehi gauza batzuk, daia, ba, buelta batzuk ematen, nire burua konbentzidu itxen eman, keba, ondiok ez, hemen ondo zare, segidu. Egun batian, goiz batian jaikin itzan, eta esan eban, ez torna jau, aldatu inbiot. Gainera, ni naiz pertsona bat sarietan konstantemente, nabiela inkulkatzen balore batzuk, jendiai ez, ba, adibidez, gizena daun pertsona bati, nik flipatze osta beri laguntzia, porque ni badakit aldaketa handi bat ditzen baldin badu posik biziko dala. Hobeto gongo dala, beran bersinuak, inoz? Orduan, nabien ez konstantemente nabil pildorak botartzen, no? Ez basare gustora aldatu. Eta nik erraten eban, ja. Eta nik aldatzia nahi dut, eta ez dut aldatzen. Orduan esan eban, joder, ba, porque ni beti izan oso partidarizua, nik pentatzen dutena, esate dutena, eta itxen dutena, guztate gata pixkata lineute egotia, ez sentitzeko kulpabilidade hori. Orduan, inkluso nik grabatzen duten bideoak neri erakutsi dozte pixkat, como aldatu inbia zala, eta ez dakit ulertu zuen, baina hori izan da. Zerorrek ere sentitu zenuela aldatzeko beharra, ez? Eta kostata, baina azkenean, nolabait egin duzula, ez? Pentsatzen zenuen hori eta sentitzen zenuen hori adieraztea. Beldurre edo bertigo pixka bat ere emango zizun, ez? Erabaki hartzeak. Bai, kristona mandozta. Bertigo izan da kristona, porque da niretako aldaketa oso ondixa, porque ez da harri jasotzia plazan ikusten dugun gauzia, oza, eske harri jasotzaile bat da goizian alarmia jotzen da benetik, ohera sartzen den ere, porque da dana. Da, azteko entrenamentuak, da dana, bueltaka sare, txapelketa window, eta mejora obiadot, orduan, bai, izan da, logikamente, bertigo asko, eta ez atotxu, eta eske luto bat pasatzen nabil, eta hola, 100%, igarri itzen dut, nago posik, eta badakit, hemendik urte betera atzera beiratuko tela, eta zeusa ondisa datorrela, hori dakate presentimentua, baina bai, kostagun jata, asko kostau jata. Gainera zuk motivazioa eskatzen diozu zure zaleei, bintzat hori eskaintzen diozu, ez? 100 lagun inguru entrenatzen dituzu, eta horrez gain 40.000 zale baino, jarraitzaile baino gehiago dituzu sare sozialetan, beti motivazioa da helarazten duzu mezuetako bat, eta zuk motivazio hori galdu duzu, ez dakit zentzu horretan hori onartzeak beldurrek eman ote dizun. Bai, motivazioa baino gehiago da, ba, nik konturatzen ez, ni pertsona moduan ikustotela pixkat bizitza, ba, azkenean garezela hemen zauzetarako, no? Dakaula denboria eta danok dakaula habilidade batzuk. Jende guztiak daka habilidadiak zehose itxoko eta sobretodo lortzeko beran bizitzan zehozein dabela eta beste batzuk lagundu. Orduan, ez da hainbeste motivazioa da, konturatu naizela, nik ziklo bat indotela, 4 urtekua, eta nik oindala urte batzuk pentatzen ebana lortu hotela. Nik nahi neban harri jasotzaile on bat izatia, plazara urten eta lehenko txapelketa lakordatzen ez, jendia pixat barra itxerroztala, unora doia, tatuaje horrekin, hau ez dakize, ez dakize behingo, horrek asko motibo usostan esateko, zehose ingo, egon lasai. Orduan, hori ja isildu indot, indot marka batzuk, niretako ziala, impresionantiak, no? 2022an, Euskal Herriko harri txikien txapelketa irabazi zenuen. 2022an, Iaz hori da, iaz irabazle izan zinen, eta 2022an bigarren, Igeleko harriarekin ere bigarren postuan geltu zinen. 2023ko urtarrian Iraeteko errota harria lehiaketara irabazi zenuen. Hori guztia espero zenuen? Bai, ikusi, bebai ez da esatearren zein dugu, baina azkenian igual bigarrena gelditzu, zaulo que sea, baina da pasada bat nik urrai eman biajate eskerrak,
Mikel Lopetegi urra da kriston harri jasotzaile, horri dabil kristona itzen da barbaridade bat, zelako habilidadeakan harrixa jasotzeko, ezin dozu sinistu, zelako kualidadia, indarra, resistentzia, dana. Orduan, nik uste dut, bisok, sobreto azkenengo 2 urte honetan asko apoio guazela, elkarri, eta niri asko lagundu ozta, eta nik berai asko lagundu jat, porque Igeldon adibez, nik nitsuan 18 eta gelitzu nintzen bigarrena. Baina 18 Igeldon, indabe Jose Ramonek daka inda, eta Goenatxok daka 19. Osea, diala, baina oindela historikoa, eta ere urte mordua txapelak irabazitza 14, 15. Osea, diala marka oso altuak inditzugu elkarrekin, eta bebai konturatzen naiz, eta enaiz damutzen esaten, eta ez dozta lotzaik ematen. Ritmo jarraitzia dala oso sufridua, porque sartuga, ni konturatu naizia, sartu naizela ritmo batian, adibidez urrakin, onja, ez da txapela irabazio bera gana alditzu, adibidez, sarautzeko biharri izetan, urte honetan, ni bigarren gelditzu naiz, baina 31 jaso alditzen ditut 7 minutuan, eta Jose Ramonek dakain da 25, eta daka txapelak irabazitza 25 egin. Orduan, oiraetan bebai inditzu 32 jaso aldi, eta gare txapelak irabazitza 28ekin, 27ekin. Oso linixa altua jarri dugula, eta presiño hori aguantatzia, ez dala baperreza. Eta buru osasuna kudeatzea ere ez da erraza izango horrelako egoera batean, ez da behar da frustrazioa ere gertu izango duelako horrelako ritmoari eutxi beharrak, ez da? Ez da erreza. Nik uste diala gauza batzuk ez diala geixegi berbaitzen, hau deportistak, elitekuak, oia ritmo altuan garezenok, nik uste ez dala geixegi berbaitzen, baina gero da coaching geixo da, orduan zoze gaitzi da, no? Dala linixa bat aguantatzia hor goizan presiñua sortzen da, eta presiñua norbera jartzen da, baina kasu presiñua, porque azkenian, jende asko jarraitzen dutxu, Juan San urtean izinuan 18, urten supuestatzen da, enbio zula 19. Hori mantenitzia zela, eta nik betik esan dut, nien naiz bakarrik harri jasotzaia, nik naiz entena horia, eta naiz autonomua, eta daka negozio bat. Orduan, negozio bat aukitzia, autonomo gazen danok, o enpresarixuak asko dakigu zenbat denbora rekeridu behar jakon. Orduan, enpresia, gehi harri jasotzaia, gehi numero horre da, hor goizan, da sufrimentu handixa. Eliteko kirolean posible da kirolari batek konturatzen denean dia oso erritmo altua dara mala, eta behar bada altu egia, zuk esan duzun bezala, pistoia jaistea? Ala hori asko penalizatzen da. Nik ustot betik nahi dugula geixago, eta nik ustot dela karakterra, norberan karakterra dago jendiak igual pekatzen da bela geixago alperra, dalako eta beran kualidadietan hori da, eta beste batzuk nik ustot eliteko, zehose lortzean edo dunak dakau, ambizion. Ambizinua tope, eta betik nahi du geixago. Eta ez da bestia gaitxi da norbera gaitxik, orduan... Baina hori mugare jarri beharko zaio. Zer bestela iritz zaitezke zure gorputzaren zat oso kaltegarriak diren gauzak egitera, ez? Ez da erreza. Ez dut esaten harri jarruzia txarra danik, nik betik esan du, da deportu bat superpolitxa, eta nik asko bultzatzen edo zen kiroletan, gerta daiteke hori, Nik esaten dut, niri paso jaten apiskat. Nire personalidadiakin, ritmo mantenitzia, zaila itxagaten. Kaltegarrik aztela. Eta Jose Ramonek zer esan dizu? Izatak zer esan dizu? Zure gertukoek zer esan dizute erabaki hau hartu duzunean? Ni Jose Ramonekin tratu handiza dakat, eta niri zain dozta bat, beran semia izango nintzen moguan. Dana eman dozta, erakutzi ozta dana, betitzik asko lagundu ozta. Nik ustot berak be penia dakala, penia aukiko dau eta penia daka, berak errespetatzen daun ere erabakisa, eta ez dozta hola geixik izan, berak esan dozta, zure erabakisa baldin bada, aurrera. Eta hola izan da. Ez eta momenturen batean behar bada planteatu diozu zure buruari jarraitzea, harriak jasotzen baina erritmo apalago batean? Ez. Zergatik? Porque ez daka zentzuik, porque hori izango litzake niretako atzera pasoa. Nik ustot, da liburu baten moduan. Aztenga liburua irakurtzen eta bukatu izan da. Ez du bingo berrido liburu irakurri o aurrera o atzera, nire ustez. Da ziklo bat indot, laburtekua. Nik ustot posik garezela danok indakuakin. Eta horre itxik emateu bertigo eta horrek emateu penia, ez? Konturatzen zala nire kasuan, igual beste harri jarrotzaile batek jarraitzuko zeuan eta listoia bajatuko zeuan da niri jata urtetzen. Ni nahi zot hau bukatu eta oin badakit beste zehoz etorriko gara. Eta zer dator? Jakitzen baruke. Esan duzu gauza handia gatozela. Gauza. Baduzela presentimendua, eruditzen zaizula gauzatxoak gatozela. Nik esaten dut, azkenian norbera egunero goizetik norberan burua desarrollatzen eta beran denboria inbertitzen da benean gauza honak itzen, direkzio honak hartuta, betik datorrela zeo. Porque niri paso gaten, noin dela 5 urte, 6 urte, 40 nagoen negoan, habitazio batian sartuta,
eta nien hitzan eser moduan, entre comillas, enaiz ezebe oin. Danoga berdinak, baina esaten hor, nik enakan nire lana, nik enakan klienteik, niri esustan inoko esautzen, orduan konturatu naiz, nik lehen ondela urtiak demora asko galtzen ebala. Demora asko, ba igual, eoten, o buruei runruneatzen. Baina, joder, direkzio honak hartzen baitzugu, ba, jarraitzo YouTubeko bideoak grabatzen, oin komprometu naiz bi blog grabatzera. YouTube doia hasten. Ba, nire klientiak, ba, egun dia, baina ona ematen, ba, zehose handixa, ba, esaten hau guztoko jatela adibidez nire marka pertsonala pixat Euskal Herritik urten, Espainia beruntz bajatzia, ba, saitxik ez ezauna guain, zehose handixa guain, geixeu lagundu, hori da esatean agotena, osea, nire desarrollua, ez bukatzia igual, mobian, o txarlak, guztoko jaten itxia, txarla bat, ez dakit, ba, nire historixan inguruan da. O pixat enfokatzia gehiago nire filosofia ez arritxik, sino ba, pixat nik inkulgatu. Coach mundutik behar bada, edo aholkuak emanez, edo zure bizipenetatik jendeari erakutsiz, behar bada? Ustot hori etorriko ala, urte batzutala bai. Hori da. Eta fizikoki baduzu erronkarik, edo orain ez dakit, behar bada oso markatuta ikusten zaitu, ez dakit... Baina egia da harriak behar duela pixua, ez dakit orain horrek harria ez altxatzeak izango ondori horik zure gorpuzkeran. Ni hona harri jasotzen oin azkenengo urteetan 112-113 kilotan. Beste harri jarotzaile batzuk igual, Jose Ramonek bebetik esan dozta pixu geixeak etela, baina nik igarri dut pixu hartzen dozunean da harrixa azkarro juten da. Igual petxoz ezabizain ondo, baina jarritzen da petxua, baina igartzen da asko. Osea, pixua bagatzen dozunean, gerrixa baldin bakazu oso fina, harri jarotzen gutxi ingo oso. Horre, azkenean, da bantzaban, no, harrixakin, da palanka bat, da bisagra bat. Orduan, bisagra hori itxeko, zuk inbiozu, pixu guk inbiozu. Baina, ontsen bertan naiz ondo ikusten ez piluan. Bueno, jasi naiz definizioa, 3 hastian bajatu ditut 8 kilo. Eta nire helburu honi izango da, markatzia. Markatzia dana, eta oindala urtiak egon itzan muguen, nahi do lortzia berzino hori, no? Porque gustot nire lanerako ejemplo ona dala, markauta hotia. Tira, Pablo Azpiazu, fitness entrenatzaile, arrillatzaile, influencerra, coachare bai. Bueno, hainbeste, ez dakit. Ez da hori da, ez da. Eskerrik asko zuei benetan, Eta jarraituko zaituko, zure bilbide berrian, zure aro berrian, ea gauza handiak datozen zuk aurrikusi bezalaxe. Eskerrik asko bai. Mila eskerra. Eskerrik asko, Bai, eskerrik asko zuei. Bueno, oso ondo. Bueno, a ver.